Ze egun. In plain Basque. Pablo 12 urteko mutil bat da, bakartia eta zoriontsua da. Bilbon bizi da, eta batzuetan parkera joaten da bera bakarrik. Parkean zuhaitz bat landatu zuelako eta gustatzen zaiolako zuhaitz azpian etzanda egotea. Egun batean parkera joan zen, eta etzan zen zuhaitzaren azpian. Baina zen konturatu txakur batek lehenago kaka egin zuela eta gainean etzan zen. Pablok nekatuta zegoen eta etxera joan zen, bidetik Antonekin topatu zen, bere laguna. Agurtzeko zorbaldan ikutu zion Pablori, eta Pablok kaka zorbaldan zuenez, Antonek eskua kakaz bete zuen. Pablo hitz egiten amaitu zuenean etxera joan zen, eta Anton bokata baten bila. Anton bokata jaten hasi zenean ezen konturatu kaka oraindik eskuan zuela. Amaitu zuenean ogi apurrak zituen miazkatu zuen eskua. Anton bere aitaren harategira joan zen. Bere aitak esan zion txakurra galdu zela. Anton parkera joan zen eta txakurra bilatzen ordu erdi egon zen. Gero bere lagunarengana joan zen eta bere laguna ere ez zuen ikusi. Aspertu zen txakurra bilatzen eta etxera joan zen. Etxean bere aitak esan zion txakurra harategira bueltatu zela eta hartu zuela. Anton oso pozik jarri zen, baina ez daki bere txakurra izan zela kaka egin zuena.